Diziplina anitzeko artista da. Bere lanek gorputzaren eta espazioaren arteko harremana dute ardatz. Belgikan ikasi eta bizi ondoren hainbat koreografo eta artistarekin dantza egin du eta nazioarteko eskoletan eta jaialdietan irakasle gisa aritu da. Nafarroan dantza sustatzeko helburuarekin La Factoria sortu zuen. Gaur eskola erreferente da estatu mailan. Dantza, zinema eta teknologia berrien arteko harremana aztertzeko zinetika jaialdia martxan jarri zuen. Gaur, Laida Aldaz artistarekin solasten dugu. Kaixo, Laida, zer moduz? Ondo, zer moduzu? Laida, nondik dator musikaren eta dantzaren ganako pasioa? Bueno, ni txikitatik eduki dut pasio hau, beti gustatu izan zait dantzatzea, eta txikitan amatxok ikusten zuenean dantzan nenbilela, dantza klaseetara sartu ninduen, eta hasieran baletarekin hasi nintzen, eta gero ja aurrerago dantza garaikidean munduan murgildu nintzen, eta azkenean nire karrera profesionala edo dantza garaikidearen inguruan egin dut. Orduan, 20 urtekin, erabaki zenuen Bruselara joan eta bertan zure ibilbidea hastea, ez? Nola izan zen pausu hori? Bai, hemen nik dantza ikasteko aukerak bukatu zirenean hemen, ez? Bruselara joan nintzen handegoen eskola oso garrantzitsu batean onartu nindutelako. Eta orduan joan nintzen pentsatu gabe ikastera, ez? Eta behin eskolatik atera nintzela eta hasi nintzenan lanean eta han gelditu nintzen 23 urtez. Egia da asko bidaiatu dudala 23 urte hauetan eta batzuetan proiektu batzuk, hilabete batzuk eramaten nindutela beste lurralde batera, baina nire basea edo oinarria zegoen Bruselan. Azkenean, Bruselas izan da urte askoz dantza garaikidearen epizentroa eta ara joaten zen dantzari gehienak eta joaten ziren dantzari gehienak eta han zeuden eta dauden baldintzak hemen daudenak baino askoz ere hobeagoak direnez, han gelditu nintzen. Eta Laida, zer da arte garaikidea edo nola ulertzen duzuzuk arte garaikidea? Arte garaikidea niretzat gaur egungo artea da eta gaur gertatzen ari den artea, ez? Eta baita ere espresio asko onartzen dituen artea, ez? Badago ere sorkuntzarako aukera asko eta sorkuntzan ezartzen da ere fokoa. Eta zure lanetan beti esperimentatu duzu gorputzaren eta espazioaren arteko harremana, ez? Zer erlazio ditu bai gorputzak eta espazioak? Gorputza mugitzen denean espazio batean mugitzen da. Eta orduan niretzat gorputza eta espazioarekiko harremana bat-batekoa da. Gu oraintxe bertan eserita gaude, baina espazio batean gaude. Orduan, espazio hori aldatzen denean ere, gure gorputzaren jarrera edo fizikalidadea ere aldatzen da, eta baita ere ikartzen da nola fizikalidade hori edo gorputz hori transformatu daitekeen espazio desberdinetara. Eta orduan, dantza garaikidean emozioak lantzen dituzue? Bai, noski, arte guztietan, ez? Azkenean pertsonak gara eta lanean gaudenean emozio horiek ere ateratzen dira. Baina nire lana dago askoz ere oinarrituta gorputza eta espazioaren arteko harreman horretan eta baita ere nola espazioa aldatzen denean
nola, edo hobe esan da, nola egin dezakedan espazio ez eszeniko bat eszenikoa. Orduan, nola transformatu edo aldatu espazio bat eszenikoa izan dadin, hala ez bada ere. Eta zaila da hori egitea? Bueno, niretzat oso divertigarria, baina pertsona batzuentzat bai zaila izaten da. Baina, bueno, nik horren inguruan lan asko egin dut urte askoz. Orduan, batzuetan egin ditugu proiektuak etxe pribatuetan, beste batzuetan nire etxea bihurtu da eszenatokia, oraintxe bertan ari naizen lanak dauka izena In Perspective, eta orduan perspektiba desberdinetatik ikustera gonbidatzen dugu ikuslea, ez? Eta oinarria da espazioa eszenikoak ez diren espazio horiek, ez, eszeniko bihurtzea. Orduan, leku guztietan egin daiteke dantza? Bai, niretzat bai. Guk dantza egiten dugu mugitzen garenean ere. Azkenean niretzat hori bizitza da koreografia handi bat, ez? Eta orduan pertsona bat pasa da, bestea, gero kotxe bat, gero bitxakur, ez dakiz ere, eta dena koreografia baten antzera ikusten dut nik. Eta Laida, gustatuko litzaidake hainbat terminoen inguruan hitz egitea, floor work, partnerin, iria sorkuntzan, zer da hau? Floor work da zoluan egiten den lana, ez? Eta orduan, vertikalki egin beharrean dantza egiten dugu horizontalki lurreran, ez? Eta orduan, nola sartu lurrera eta atera lurretik modu organiko batean. Hori izan liteke, ez? Eta gero partnerin da, bikote batekin edo pertsona gehiagorekin lan egitea. Orduan ikasi behar duzu, adibidez, nola ukitu beste gorputz bat, nola utzi beste gorputz batek zurea ukitzea, nola mugitu espazioan zehar beste gorputz batzuekin batera, kontaktuan, ez? Orduan, hori izan liteke. Esan duzu, bidai ugari egin dituzula, hainbat koreografo artistarekin dantzatu duzu, dantzari bat nabarmenduko zenuke? Ez asko. Ez bat baizik eta asko. Azkenean, dantza egin dudan pertsona guztiekin zehozer ikasi dut. Eta aldi oro ikusi ditudan saioak edo ikuskizunak ere asko eman didate. Orduan, ez zingo nuke esan bat konkretuki, baino askok. Eta hainbat eskola eta baita jaialdietan irakasle izan zara, zer ikasi duzu esperientzia horietatik? Adibidez, nola irakatsi gorputz desberdinei eta pertsona desberdinei, naiz eta background desberdinak eduki edo ikasketa desberdinetaz etorri, ez? Eta gero taldea handiei ere irakastea, ez? Batzuetan 40 pertsona nituen klase batean, jaialdi batean, eta nola lana egin pertsona guzti horiek zehozer bereganatzeko, ez? Batzuetan 40 pertsona dituzunean ez da erraz, denek zehozer ikastea, ez? Eta nire lana zen ere hori. Denak zehozer ikastea. Eta Nafarroara itzuliz, nola sortu zen La Factoria? Ni Bruselan nengoela antolatu nituen lantegi batzuk, nazioarteko artista desberdinekin, eta orduan ekartzen dituen Iruñera, eta astebetez lantegi bat egiten genuen, eta jendea apuntatzen zen lantegi horietara, eta lan egiten genuen artista horrekin astebetez, eta gero beste bat, eta holan. Orduan konturatu nintzen, jendeak ikasteko gogoa bazuela, eta lurralde batetik bestera mugitzen zirela ikasi nahian, ez? Baina ikusi nuen ere, egiten genuelako ere artista horrekin ikuskizun bat, elkarrizketa batekin, eta hor konturatu nintzen, jendea antzokietara etzela gehiegi etortzen. Orduan, dantza garaikia ikustera hemen. Claro, ni etorren lurralde batetik nun antzokiak betetzen dira.
eta orduan netzat izan zen pixka bat arraroa batean 20 pertsona bakarrik ikustea antzokian. Orduan, hor pentsatu nuen, jaialdi bat antolatzea eta zinetika jaialdia antolatu nuen. Zinetika dantza, zinema eta teknologia berriak elkarlanean jartzen dituen jaialdi bat. Eta iruditu zitzaidan ideia ona, dantza hizkuntza bezala duten laburmetraien bitartez, dantza garaikidearen sakontasuna eta desberdintasuna erakustea. Eta horrela ere ikuslea bereganatzea pixka bat dantza garaikidearen gana, ez? Eta jaialdi hori hasi ginen Iruñan egiten, gero Iruña Donostian, orain Iruña Donostia eta Bilbon, eta horten ere Frantzian egingo dugu. Eta hortik aurrera jarraitu nuen proiektuekin, eta Marta Coronado beste zuzendaria, Faktoriako beste zuzendaria, Bruselan bizi zen, eta lagunak ginen, asko hitz egiten genuen, nik nahi nuen zentro koreografiko bat aurrera eramatea hemen Nafarroan, Martak ere proiektu bat egin nahi zuen hemen, irakaskuntzaren inguruan ere, eta orduan erabaki genuen elkarrekin egitea. Eta momentu horretan ere Carmen Larraz dantzaria gure laguna zela, hemen bizi zen, eta proposatu genion ere batera gurekin proiektuan parte hartzea. Eta horrela sortu zen proiektua, hiruak batera jarri genuen zentro martxan. Baita ere, hiruak kanpoan egon ginen, eta nahi genuena da zen Iruñera edo Nafarrora guk eduki ez genuen aukera eskaintzea, ez? Orduan iruditu zitzaigun ideia zoragarria, irakaskuntza profesional bat eskaintzea, guk kanpora joan izan behar ginenako hori berreskuratzeko, eta gero ere sorkuntza zentro bat izatea, ez? Nun artista ezberdinak etortzen dira beraien sorkuntzak aurrera eramateko. Orduan, helburuak betetzen ari dira, La Faktoriak indarra hartu du? Bai. Oraintxe bertan, La Faktoria da Espainian dagoen Espainia mailan dagoen zentro garrantzitsuenetarikoa dantza garaikidearen arloan. Eta nazioartean ere oso ezagunak gara. La Faktoriara etortzen da jendea leku guztietatik. Estatu Batuetatik, Costa Ricatik, Greziatik, Portugaletik, danetarik, Italiatik, Frantziatik, orduan erreferentzia puntu bat da oraintxe bertan. Mudatuak izan ginen Kadizen dagoen jaialdi batetara proiektuari buruz hitz egiteko. Beste leku batzuetan, Andaluzia aldean eta nahi dituzte ere horrelako proiektuan martxan jarri, eta gure esperientzia edo jakin nahi zuten, ez? Nola izan den gure esperientzia beste ere zentro bat aurrera eramateko. Orduan, oso asko handitu da eta asko handitu daiteke, askoz ere gehiago handitu daiteke, bai. Eta hamaika proiektutan ikusi dut zure burua. Erronkarik baduzu, ukitu ez duzun esparru batean sartzea? Egia da, oso ikusmira handia daukadala eta beti aldatzen dudala disiplina batetik bestera noala, batean, disiplina batean zehozer oso interesgarria iruditzen zaidalako eta saiatzen naiz ulertzen nola erabili nire sorkuntza prozesuan. Baino nahiko multidisciplinarra naiz, bai. Eta Laida, orain euskaraz solasten ari gara. Euskarak badu bere lekua dantza munduan? Bai, asko. Egia esan guk erabiltzen dugun hizkuntza gorputza da, ez? Eta hori da hizkuntza unibertsala. Baina Nafarroan badago jende asko euskaldunak
dantzan egiten duena, eta gero Gipuzkoan, Bizkaian, Araban, iparraldean ere asko gara euskaldunak garen dantzariak, ez? Eta adibidez oraintxe bertan La Faktorian baditugu 1, 2, 3, uste dut, 4 euskaldun euskaraz hitz egiten dutenak, eta bai, badago lekua eta asko gainera. Laida, sorte hon, eta mi esker gurekin egoteagatik, hurrengora arte. Mi esker zuei. Gobierno de Navarra. Nafarroako gobernua.